Herria sindikatu guztiok kalera atera gara, Palestinarekin bat egiteko, ados jarri gara Israeli barrabaskeria honei amaiera jartzeko eskatzeko, ados jarri gara Palestinan burutzen ari den okupazio ilegalari amaiera jarri bartzaiola eskatzeko. Israelen impunitatearekin amaitu egin behar da, horretarako armak bidaltzeari utzi egin behar zaio, eta euskal instituzioei eta patronalari eskatzen dioguna da, eten ditzala Israelekin dituen harreman komertzial, ekonomiko eta bestelakoak. Bestelakoan ez delako Israelen impunitatearekin amaitzen. Horregatik, garrantzitsua da kalera ateratzea eta jarraituko dugu injustizia honi aurre egiten eta mobilizazioetan parte hartzen. Thank you.